Larramendi paper industrian hondakinen tratamendurako planta Bergaran ezarri aurretik, honezkora eragindotza kaltearri zai. Aurkeztutako proposamenak udara arautegiaren kontrakoa izan eta ingurumen eta osasun bermiak ez betetzeaz gain, lan arloan eragin negatibo izan zeikelako susmoa bageunkan, eta konfirmo da. Egoitza nagusia Bergaran daukan 200 langiletik gorako kooperatiba bat, hazkunde emoteko asmotan Larramendiko poligonera joatekoa zen. Baina aste honetan egin daben batzarrian, Arrasatera joateko erabaki hartu dago asanbladak. Halako aktibitate baten alboan lan egin, eta eren jarri nahi ez da belako. Eusko Jaurlaritzari eta Larramendiko kudeatzailean espri, arrisku hori bazegoala eta arroratzen gintuela azaldu gontzan. Osasun eta segurtasun bermeezak enpresak usatuko zituela, eta alabe, balogreinekin sortuko lirakien 15 lanpostuak herriko kooperatiba honen 200 gainetik jarri ditua. Ezin dugun hartu gure herrisen lanpostua galtzea eta Jaurlaritza eskatzen dotzagu aintzat hartu deixela enpleguan eragingo lukien kaltia, eta berplanto deixela balogren Larramendien esartzean inguruan daukan jarrera. Ez dugulako onartuko Bergara pobretzea, eta gure herritxarren interesen kontra jardutea. Gure bitxarteko dana jarriko ditugu Bergarako ehun ekonomikoa indartu izan dein, eta Bergara garai baten zeukan indarra berreskuratu deixan. Ildo horretan aigan lanean sustapena duan. Herriko ehun ekonomikoa indartu dein, eta herriko enplegua mantendu eta berrisak sor daitzezen aukera lantzen. Tartean Larramendi poligonoko arduradunekin aitzuga. Udaletik goragoko administrazioek ez badaren norabide berean arraun eitzen nekez lortuko dugu hori. Gainera aste honetan bertan, olako egoera gehixau sortzeko bidea be zabaldu da legebiltzarrean onartu daren ingurumen administrazioaren legearen aldaketiakin. Proiektuak inposau eta herrixen biharren kontra eitzeko bidea zabaltzen da.